Kaixo, berriazale, 2020 urtean gaude. Eta aurten berriaren webgunean denetarik ikusiko duzue, bai. Eta A Town of the Dead trilogiaren zaleak baldin bazaudete, urrengo minutuak ezin dituzue galdu, eta bukaera arte, egon zaitezte, entzuten, zeren hemen baditugu pertsonaia oso berezi batzuk, gurekin Berria Telebistako saio honetan, ongi etorriak Berria Telebistara guztiok, eta hemen dauzkagu alde batetik, Josu Jon Tomas, kaixo? Kaixo, txarlean. Antxo Erregea? Kaixo. Andoni? Kaixo. Kaixo. Eta Aztia, boterearen morroia. Arratxaldean. Kaixo. Bueno, Josu Jon Tomas, ez dakit, atan hau dut, baitu, trilogia horrek tale asko, baina jende gutxi jakingo du, nondik sortu zen, bazan garai batean Patxi López sozialista iritsi zen Jaurlaritzara lehendakari izan garai hartan, eta zer gertatu zen orduan zuek ez dakit olako zombien trilogia bat osatzeko? Bai, guk garai hartan Patxi López guk Akenaton deitzen dioguna, luztatuko ez gira azalpenetan, ez dugu esplikatuko Akenaton zerretik deitzen diogun, baina iritsi zen boterera, nolabait magia iunaren bidez, horako zerbait, zak seguraski Aztiak lagunduta edo, baina boterera iritsi zen eta orduan Jon Tomas eta ni neu hasi ginen pentsatzen, ba egin behar genuela nolabait zerbait lehendakari Kristin hori boteretik kentzeko. Eta orduan, ba bueno, gurutu zegoen filme bat egin behar genuela, ez ziren nahikoa film egin zombi buruzkoak, eta hola izan, guk ez genekien ezer kamerak erabiltzeari buruz, ezineari buruz, ezer, eta hola ez ginen, ba, bueno, kamera bat lortu genuen, eta pixkan lagun artean hasi ginen grabatzen, denbora librean genukan horretan, eta hasiera batean guretzako lagun artean ikusteko, eta horrela sortu zen ideia. Eta gero, ba, bueno, gertatu zen azan pixkat, ba, eskutatik juntzitzen egula edo jendeak ikusteko ikusi nahi zuela eta zizitzen egun eskatzen, ba, leku batean eta bestean proiektatzea. Eta horrela ziginan pixka bat trilogiarekin. Trilogiaren lehenengo zatiaren ideia zen pixka bat, ba hori, ba, filmeko protagonistak Andoni eta bueno, beste protagonistan peganak egiten duen paperarekin batera, bi zientzilari karlista gaude, eta erabakitzen dugu boteren ordena jarri behar da euskal politikan, ze lehendakari arrotz bat daukagulako, eta nolabait berpiztu behar dugula norreta zumolakarregi. Eta beste modurik ez daukagu berpizteko, zombi moduan berpizten dugu, ze justu badago zombi plaga bat ataunen zabaltzen dela, eta guk aprobetsatzen dugu zombi plaga hori, eta zumalakarrekin sartzen dugu zombi odola, eta horrela berpizten dugu. Apiskat hori da gero, bigarren filmean Agirre lehendakari vampiroen aurka borrokatzen da, eta hirugarrenean hemen daukagun Antxo Erregearen aurka. Trilogia bat bezala irudikatu genuen, hasiera batetikan, ba ez, film edo onenak bezala, Star Wars, Indiana Jones, El Padrino, Regreso al Futuro, eta Toy Story dute lagarren atera dute lagarren, eta bueno, film egon guztia bezala, ba trilogia bat, eta orduan ba, onera inokarri gaitu, na, 2010-an hasi ginen pixkat irudikatzen, eta horren 2019-an bukatu dugu. Sarean daude lehenengo bi zatiak, dola denbora da izente, baina hirugarrena laster ikusiko dugu. Datorren astelehenetik, urtarrilaren 13-tik aurrera, Berrian. Eta hor ikusiko dugu nola berpizten den Antxo. Eta ez dakit, nola izan zen berpizte hori, ze urte pila bat mendeak pasaituzu hor lurpean, eta gero nola... Denbora asko zain, oso mantxo dana, prozesua oso mantxo, berpiztu eta zukaitz egiten, nik ez dakit. Eta agujetak iguale bai, ez? Claro, horren beste demora horretzen da. Bai, eta gero jendeak ez zizura bat ere errespetu dik. Bat ere, ez errespetu dik, ez? Bai, bueno, hemen ez dago, bueno, errespetua faltazizun eta dekan, ez dago jende asko. Ez, egurtu nun. Baina Aztia ere bat zebilen hor zerbait egiten, ez dakik guztzer, ez dakik guztzer. Bai, bueno, bai, magia behar da horrelako lortu alizateko, eta, bueno,
Boterea erabiltzen dugu horretarako, baditugu ba, plan batzuk, izkutuan. Eta spoilerrekin gabe, noski zure gainatik badago beste botereren bat, ez? Izan daiteke, horretarako filmea ikusi beharko da. Bueno, eta Andoni zu, ez dakit, bai, lehenengoan aipatu du, lehenengo zatian azaltzen zea, zintzilariekin, bigarrenean za vampiroekin. Ai. Uste te Eusko Alderdi Jeltzaleko vampiroarekin, bai. Lehendakariko lehenengo lehendakaria Jose Antonio Agirre berpizten da eta guzti, antzabiltza. Eta hirugarrenean beste hor gaztetxe batean ezkerra bertzaleko batzukin eta bai. Batete beste da ez zu. Bai, bai, bederatzi urte hauetan erotu note. Beka sinatu behar diate eta ez utzik topatzen inor nere beka sinatzeko ta pues bizitza bilatzen. Hasiera nahiek esan ziaten beka benga sinatuko izugu etorri gurekin eta nada, gero zombi bihurtu ziren eta utzi ninduten. Ba, lagunduko zaitut behira. Utziko izut korbata bat eta horrela, horrela igual horrekin, ea beka, bekarako, vale. Otomazia korbata txo batekin. Bale, bale, bale. Ondo jutzen batzitzu. Bale, kontu korrontean zenbakia tarako. Bale, ondo. Bale, hala ere, bekazuk sinatzeko eskatzen ezu, baina bekak ez dira sinatzen, ez? Nola ez? Ez dira, ez da oso bekario espabilatu da. Egiten dira begirin. Bekak, ba, ordaintzen dizute diru bat eta punto, ez dira probatu behar. Ordaintzen dute, egin gati? Ba, igual engainatu zaituzte azkenik urte eta hamar urtetan zea. Kantzita, Diru asko ez dauka. Baina, Josi Jon Tomas, zuek askotan ipatzen duzu, Andoni oso protagonista da la trilogia, ez? Bai, bueno, hemen Antxorregi alboan daukat eta ezin dut oso altu esan, baina bai dala guretzako bizka protagonista, trilogiako protagonista. Ezin dut esan hau Antxoren alboan ez da Zumalakarregiren alboan ez da. Batez ere Zumalakarregiren alboan ezin dut. Bai, beti daukate pike hori abertzen dan protagonista, Zumalakarreik esaten du bera dala eta Andoni bera dala. Eta guain Antxoa hirugarrenen agertu da, eta ere bai, noski. Baina guretzako Antxo da, hori Antxo, Andoni da pixka bat trilogiako protagonista, ze bera simbolizatzen du herria, eta bera da herri aldundu hori simbolizatzen duena, bueno, aldundua, edo bueno, herria, ezea simbolizatzen duena. Eta horregatik da, pixkat, bueno, hiru filmetan agertzen den pertsonaia, Zumalakarregirekin batera, eta bueno, evoluzio bat daukan pertsonaia bakarra, beraz. Etzen izan behar horrela hasieran. Ah, bueno, ju, egia. Nire nengo pelikulan, nire pertsonaiak Andonik bazeukan bukaera ezberdin bat, noski, baino. Bai, osea. Abitxatu behar zianak, ez zian abitxatu. Baina esan izena, Jon Tomas, beste zuzendaria, gelitu ginen lehenengo filmean abisatu hartziola berari etortzeko grabatzera azkeneko estena, eta azkeneko estenan bera ere zombi batek kozka egiten zion, eta gurekin batera zombi bihurtzen zen, eta suposatzen zen trilogia osoan zehar zombi bat zela. Baina, Jon Tomasi ezan gogoratu deitzeaz, eta orduan gidei aldatu genuen grabazio gunean bertan, eta... Eta esan zuen gainera, bai, esan deitu ziala, eta nik ezin duela. Eta dena gezurratan. Horren dela gutxi histori barra ikusten nintzen lehenengo filmekoa, eta horre ikusten zitzaizun egiazko bukara nola izan barko zuen. Bai, bueno, horri eskera. Eta aztia ere lehenengo zatean, uste taipatu ez zuela, vegana uste zela, eta... Bai. Evoluzioa. Evoluzio bat euki dute, bai. Beste modu bateko, bai, igual. Bai. Bueno, milaka paperre intuzuzuk. Bai, egia da, bai, hori izan du da, asko errepikatu den gauza bat, ez? Ba, jende aldetikan eta, ba, nahiko batez ere aurrekontu aldetikan oso mugatua den proiektu bat, eta auzolanean garatu deuna, eta hori bai izaten zen, ba, paper batin jantzi aldatu eta beste pertsonai bat iteana, ez? Eta, bo, azken honetan ikustet lau bost pertsonai ezberdin egite ditutela, ikusiko da ez dakite guztitan errekonozitzen zeiten, minon ni bezala beste asko ere bai. Ba, aurreko filmean Oskar Brik 21 paper egin zuen. Eta dobli aukizune bai. Bai. Hor badago, bueno, Josean Silebenen badago estena bat, non Partido Nacional Vampiroko kide bat falta zen, Ibarretxen papera egiten duena, Oskar Bi, gure taldeko kide bat, eta ezin zan agertu egun horretan grabaziorako, doblea bilatu genuen, dobleak kale intzun, eta hor du, bueno, erabaki genuen, bakareta bat egitea, bere pertsonaiana, imprimatu,
eta horrela xejuntzan. Baizatik, Bruce Lee-ren pelikula batean, ja Bruce Lee hiltzanean, erabili zutela rekurso hori, osea, itzalpean ez dakiz zer eta agertzen zen Bruce Lee-ren maskara bat zenbakin tipo batek eta esan du, jo, osea, Bruce Lee-k erabiltzen bali badu rekurso hau, osea, guztia gutxi izango. Eta orduan, ba, imprimatu genuen ba, Oskarriren aurpegia eta horrela agertzen da filmean eta bai. Josu Jon Tomas, egia, gainera, zinemako referentzia asko sartu dituzula trilogia osoan, bai. Azkenekoan ere bai, Napardezen ere bai, eta gero satira politikoa azkenekoan ere, han eta hemen egiten duzu egurtu jende guztia, ez da? Bai, bai, saiatu gera mundu guztiari berdin ematen, eta orduan mundu guztiek berdin gorrota gaitzan. Eta, bueno, saiatu da pixka bat, ba, bai, espektro politiko guztiari egurra ematen, eta igual hirugarrenetan gehiago. Ze aurrekoetan, bueno, ere bai egin dugu hirurak dira satira politiko bat, eta hirurak dira pixka bat humore politikoaren barruan sartuko genituzkenak. Eta baino baditu bai erreferentziak politikoak, baino bai pop kulturako erreferentziak edo zinema erreferentziak edo musika erreferentziak orduan ditu pixkat denetatik eta holako ensalada arrosa bat da non gauza asko sartu gure arteko bromak ere badaude eta zer? Gure arteko bromak ere badaudela eta orduan igual ez dute zentzurik baino bai, hirugarrenean ez horren beste baino baino bai pixka bat bai, ze azkenian kritikatuz mundu guztia ba, bueno, mundu guztia ere bai maila berdinean jartzen dugu eta gaur eguruari buruz ere parra egiten dugu, eta fiskatorri zen intentzia, bai. Uste, momentu batean zure beste, ez dakit, zure azpien dagoen beste norbait ere azaltzen da, bueno, beste esan ez dakit, zerbait, hola, bueno, zuek jarraitu, edo, bai. Ez dakit, horre ere zure buruaz parrazkaizean, edo? Bai. Edo Steven Spielberg dan. Laugarrena egin nahi duelako. Hori da, film honetan hirugarrenean Napardezen laugarren pareta etengabe gainditzen da eta azkenean laugarren pareta bihurtzen da beste pertsonai batean eta baina bueno, Zumalakarregi dauka boterea laugarren pareta edo gidoia aldatzekoa. Eta bueno, bizkat horrekin jolasten dugu eta horra agertzen dira, ba, agertzen da ekipo tekniko bat interaktatzen duguna ba, fikzioa eta realitatean arteko elkarrezketa bat ematen dena eta hor, bueno, ikusiko zute zein den eta hor ikusten egiten zein den trilogia guztiaren zuzendaria Spielberg bera dela eta bai, esan hori duguna da guk ez degula laugarren filmi bat egingo, ze trilogia bat bezala irudikatu genuen eta norbait balin bada egitekoa laugarrena izango dela kasu hortan ba, Steven Spielberg eta, bueno, prest gaude Steven Spielberg laugarren pelikula egiteko edo remake bat egiteko eta gu royalityak kobratu duz bizitzeko. Antxo ere, gustora, royalityak kobratu ezkeo? Bai, dirua dan guztia, noski. Dirua eta eriotza, ez? Eriotza, batez ere eriotza, bai. De, bueno, izan ere urte honetan asko ikasi duzu, ez? Royaltyak, Twitter eta, bueno, gaur egungo mundu modernoa iburuz, ezta? Bai, kokapenarekin ere jarri ezarri, bai, garrantzitsua, spoilerri egin gabe. Geolokalizazioa Twitterren orduan ez da jarri da? Hori... Bueno, igual, hobeto berak erantzuten badu. Bueno, ez dugu dena desbelatuko. Segun eta zer egitera zen ondo dago geolokalizazioa aktibatzea edo ez. Baina hori, esan dut emezera filmean nik. Bukaren ikus. Bakoitzak badu bere plana eta beraz. Andoni, ez da dituzu, hemen Berria Telebistan hola etorri zala saio ontara. Gustatuko litzaizuke Berria Telebistako bekaduna izatea? Ure. Urduri jartzen nahi nahi. Dala da egin, ande. Bai. Halo. Hoxe. Eta... Hoxe, ez eba? Bai, ez da dite, orduan Spielberg-ei hori, laugarren egiten baldin badugu eta Spielberg-en grabazio horta, ba, zu bidaliko zaitugu, ez da, ere? Bale, nire pren nago, nire nahi dut beka zinetuta egotea, nahi eta ez dira zinetzen, baina pren nago. Bai, gero, bueno, jende asko gere esan du, ez, komentatzen zen, nahi zutela handu nirekin spin-off bat egitea, bai. Bueno,
Andoni berrian izan daiteke. Igual bai. Igual galdetu beharko zenuke zelan jarri nahi izkizuten. Ja, beti, baina fidatzen nahi izkizuten. Andoni, eta beste norbaitekin izut, bat emate komentatzen zuen egiteko spin-off bat. Ez? Ez dakit. Pelikularen proiektzioaren batean edo komentatzen bai, zuten. Bai, komentatzen zuten. Egin ezazu mesez. Andoni eta ez dakit norbaitago. Baina, bueno, zuzendariak esan du esetz, bukatu dela eta pago. Bueno, gure trilogian bai, berriarekin spin-off bat egiten baren maizu. Hala ere, komentatzen zenun esan zizutela, konparatzen zintuztela aria Starkekin, ez? Bai, ez da, nengo spin-offak ahi dira guain pentsatzen eta igual, kurrikuluna bialiko dut, igual. Nik uste zurea izan deteko egokia, ez? Bai. Game of Thrones-eko spin-off baterako. Artu nahi bali manote, oso gustora. Daztiarekin ere igual hain daiteke, ez? Hor boterea eta ez dakit klima aldaketako goi bileran egon dian kontuak ere ez dakit horri bilietzean zu zerbaitetan. Ez zertarako. Ez? Ez. Justo porretan nintzen. Brontzeatu hartzen, ez? Eta, goza egin zuen, Tomas, bai. Uste eta antzinatela Durangoko azokan ere platinozko zerbait saltzen. Eta ez dakit zer zegoen hor edo trilogiaz aparte edo zehazki zitekeen? Ba, atera genuen hori, ba, trilogiako, ez? Trilogiako DVD-a esaten diogu, baina ez da DVD bat, USB bat, zeia teknologia iritsi da, eta ez, bueno, eta orduan atera genuen trilogia, eta larun batean, egon ginen lauterritatik bost, bueno, arratsalde guztian. Bostetatik zeiterritatik, hori da, beraiek egon zian, Antxo Zumalakarri eta Andoni sinatzen, eta platinozko edizio atera genuen. Hor eskuratu gari izan zuenak, dauka, eta beste guztiek, ez daukate platinozko edizierik. Baina, bueno, kontua da, zer bat horren barruan, ba, trilogia guztia, hiru filmeak, hiru soinu bandak, bigarren filmea aurkeztu genuenean, egin genituen trailer faltsu batzuk direla Aztiregia eta Txerrinator, eta dokumental txiki bat grabatu genuen Zumalakarregiri buruzkoa ere bai. Eta gero Grillos Navajeros lagunek egin diguten bideojokoa. Uztut ez dakite asko esate den, baina ez dakite bideojokoa daukan lehenengo eskalko. Euskarazko pelikuleik ez dago bideojokoa daukani? Ez dago, ez dago. Ba, hoxe. Bakarrik zuena dago. Ez dakit horregatik. Baina, bueno, auskalo bat etorkizunean zerratu gerta daiteken 2020an gaude, eta agian beste bideo joko mota batzutan, edo rol jokoak igual asmatuko dituzte, trilogiarekin, noen jauzkorazko rol jokoak ere badau dela. Bai, zeno komentatzen eginen gure pertsoneiak egokia direla atopian munduan sartzeko. Ezkerra bertzale guztiak, esan dute, ezkerra bertzalearen pertsoneak egiten duzten horiek sartu daitezkela atopiako jokoan oso ondo gerituko zidala, edo gure pertsonai propioak ere bai, eta kuriosa izango zen, horrelako partida da jolastea. Eta Ibaian azaltzen dian guzti horiek ere bai, Gipuzker eta guzti horiek ere bai. Egia esan, orain, joe, atabarko genuke ere bai, naparrezeko, bueno, edo atopiako spin-off bat, eta naparrezeko rol jokoa. Bartolin eta guzti horiek hori sartu dut. Ez di, ezki euskal politikak dauka horrelako, ez, milaka pertsonai eta harri bitxi, eta, bueno, oie dia, bizkak dizienteak dia gure gogokoenak. Bai, badela karton iturgaitz, edo bai, Bartolin eta... Ketxokorien, noa. Goiek denak, bai. Bai, eta badaude gehiago, Jolanda Barzina, Tartarekin, eta... Bai. Gero, bota zuten filmea, udara bota zuten Buenos Airesen, bertako unibertsitatean, eta... Bueno, Frikiloki izeneko olako evento batean. Eta komentatu zian antolatu zuenak, berez, Getxoko Sirenoa agertzen dela gure filmean, berez, Argentinan ateratako argazkilari baten lana dela. Artista bertakoa. Osea, Argentinan ateratako argazkioa dela, orduan behar flipatu gintzen ikusten zei pintatzen du Argentinako personai honek. Napardez filmean, ez duen urertzen ezertalako. Baina bida, hortaz bintzat balio izan dugu hortaz enteratzeko. Baina, guri ere ongitorri zaigu proiektziak leku desberdinetan eman dikugunez, humorea desberdina da provintziaka. Eta, Gipuzkoan igual txiste batzuk oso onak ziren eta Bizkaian ez.
O araban igual jendea parrez honekin, baina Nafarroan, ez? Eta betxoko ziren, no? Pues, Bizkaian ezaguna da. Bai, eta... edo Barakaldo mota genunean ere bai, Barakaldo. Bai. Ba, bueno, ze Andoni Barakaldoko da persoan. Bai, bai. Eta gero, ez dakit, mitoak eta bai. Erreferente berriak eta horiek, ez dakit, horien premiaz jaudela irutzen zaizu Josu Jon Tomas, ez dakit, duela, bueno, Patxi López lehendakaritzara igo zenean, ba, inork ez zuen ezautzen Andoni, eta guain Andoni guretzako, ja, ba, ez dakit, bada zerbaitetan erreferente, ba, beken munduan, eta horrela, ez dakit. Ba, horrelatik esan nahi zut, hori horrelako mitoak ere ikitzea, zertan da garrantzitsua zure zuzitzen, ba, Josu Jon Tomas. Ba, gure gu hori eraikitzeko balio duela. Gure oraingo gu hori definitzeko balio duela. Ze, bueno, gu Xaoren jarraitzailea gea eta pixkat hortan oinarritzen da filme hau, Xao edo trilogia guztia Xao eta Marlegasen. Xaok mitoak eraikitzen ditu eta Marlegasek deseraiki. Xaok egontzean gerrate karlistetan, kazetari moduan, eta bueno, horri datzi zuen gero kronika non Zumalakarregi elkarrezketatzen zuen eta gero denborarekin demostratu dena gezurra zela elkarrezketa hori berak asmatu egin zuela eta hor retratatzen zuen Zumalakarregi romantiko bat eta azken euskalduna izango genitzen eta bueno, gezurra da etzan hala izan eta bera retratatzen duen Zumalakarregi hori segurazki etzan errealitatean etzen horrela izango, baina berdin zaigu. Interesatzen zaiguna da mitoak eraikitzea eta ez irudikario kolektibo horiek eraikitzea eta horregatikan ba Xaok bere garaian intzun orain mundu guztientzako, ez? Ba Aitor ez dakit, Aitorri izena bea, Aitorren semetasunak eta mito guzti horiek eraiki ziren 19. mendean eta gaur egun zerbait tradizionaltzat jotzen dugu, baina uste dut sortu baretugula mito berriak eta horrelako gure buruak imaginatzeko balioko dizkigute. Antxo ere mito berri bada Napardezen. Bai, bai. Antxo ba hori, ba Xaok eraikitzen dituen bezala mitoak, Marlegasek idatzi zuen Antxo Azkarraren parabola eta hor irudikatzen zuen Antxo Azkarra ba tiranoa bailitzen eta gehiago preokupatzen ziona bere botere, ez, bere boterea herria beharrean eta hor zebilen Granadako urdeletan ardua edaten Gasteiz konkistatu dutenean gaztelarrek eta pixka bat ba hori irudikatzen zuen Marlegasek, ez, erregeak guztiak berdina dira eta tirano batzu dira eta pixkat hortik angindua zen Xaok mitoak ere egiten ditu eta Marlegasek mitoa bera botatzen du. Eta guk askotan irudikatzen dugu historia modu batean, modu nahiko anakronikoan, ze gaur egungo ikuspegitik begiratzen dugu, baina historia askotan ez da guk uste duguna bezalakoa eta hori demostratzen digu, ba, 2 metro eta erdi zituen Antxo Azkarra, baina Antxo, esan du, errege guztia berdina direla. Ez dakita ez, Arnek. Esan du lehena euriarekin txikitu egin dala edo. Bai, gero ez da euri gehiago bakizu da. Txiki jagatu nahiz. Baina, errege guztiak berdinak diala, bai. Bai. Eta, bai, hortik handi joa pixkat, orduan ba, simbolizatzen du pixka bat, ba, historia eta nola ikusten dugun historia eta nola ez den guk uste duguna bezalakoa. Bai. Eta boterearen morroi guztiak, azti guztiak berdinak aldira? Bueno, gaizkia egiteko ba, behar da ere bai jakintza bat euki, ez da? Orduan, bueno, boterearen arabera, ba, morroi ezberdinak agertuko dira. Agertuko dira, zurazki mundu honetatik, telebista saio honetatik kanpo eta beste webgun honetako beste albiste batzuetan, zurazki gure lankideek idatziko dituzten albiste horien barruan laugarren paragrafoan azalduko dira horietako batzuk agian, ez? Agian, agian. Hori ja bilatu beharko. Duna gartzen dian. Zuk harakatuko dituzu horiek bekadun bezala, berri turistako bekadun bezala? Bai, bai. Ni hortan esperientzia handia daukat, lanak bidaltzen dizkiate eta inongo arazorik gabe.
karri lasaita, nik irakurri dut dena. Irakurri eta? Nengo pelikulan, de hecho, haiek dira zientifiko karlista, baina nire informekin lan egiten zuten. Ni nintzen haien morroia, baina nire informe guztiri gabe. Bueno, nik hori ez dut onartuko. Bulikoan ez dut onartuko. Kamerina horrean ez dut onartuko. Bueno, Josu Jon Tomas, balantze gisa, ja, bukatzen jongo behar. Ez dakit, ze balorazio egiten duzu trilogia honetan egindako auzolanean, hemen lau etorri zate, baina jende pila batek parte hartu du Musutruk eta zuei lagunduz trilogia honen osaketan, lan horretaz eta egindako bideo hontaz, eta notete, Josean Zileben, naparte, ze balantzitezu? Ba, guk ezin dugu sortzen ez unia zerbait ez ezu ikusten, ze oso kutsatuta zaude. Orduan, guk sortu trilogia hau, baina ez gara kapazak ikusteko zer egin dugu. Segurazki beste batzuek esan barute zer dan guk ezin dugu irakurketa hori egin kanpotik nola ikusten dan edo. Baina, bueno, guretzako oso aberazgarria, azkenean ia hamar urteko bidei bat izan da, eta lagun talde bat izan gera handitzen joan dena, eta proiektu aurrera atera duna, eta bidean jende asko ezagutu dugu. Zenbat herritan proiektzioa, naparretan? Ba, 60 bat herritan bota dugu, maiatzean hasi ginen proiektatzen. Josean Zileben bera ere 2014ean alaxe izan zen, beste 60 bat herritan, eta azkenean leku pilo batetan, gaztetxe guztiak, ia guztiak ezagutu ditugu, eta baita eliza batean bota genuen, milaka lekutan bota dugu, eta berazgarrena hori, azkenean filma egiten duzu, baina gero jendearen gana hurbiltzen zean ean, eta egoten zean ean ikuslegoarekin, hori da interesgarria. Orduan, gure herria ezagutu dugu, jendea ezagutu dugu, eta lagunak egin ditugu, eta gero ezagutzen joan geran jende guzti horrek parte hartu du hirugarren honetan, edo eskatu digute parte hartzea, eta pixka bat hor lako familia bat sortu dugu, eta hor lako zerbait, eta auzolan angatik ez bali mazan, ez genuke aurrera aterako trilogia hau. Azken hitzaren bat, aztiak edo andonik edo... Bai, nik auzolan esaten du, baina pertsonai oso garrantzitsu bat dago ez dena pelikulan ateratzen, baina ezinbesteko izan zen laguretzat, eta Katerineko horka da, eskerrik asko. Katerin hori gabe, ez ginen hasiko grabatzen. Bai, egia, orduan bai ezinezkoa izango zela. Bai, presupuesto guztia azkeneko pelikulan ez da izen batzen, baina erdia Katerinen juntzen, ez? Eta gorka juntzen Katerin antolatzen, eta putreak bezala jutein ginen. Eta, berari ere aipamen berezi bat, ez? Bai. Gure Katerin zetaian propioa. Ez, bueno. Beste zerbait, komentatzeko, Antxok edo Aztiak edo? Ez, bueno, hori bainate komentatzen zunan arira edo, hoxe, guretzako bidai hau oso bidai naturala izan du dela, hasieran bezala proiektua lagun artean eta hasi zela eta horrela xe bukatu da, ez? Eta hoxe, eskertzen dela, arreta ere bai jasotzia eta hori, eta batez ere bidian ezautu jendia eta gukin batera viaje hau partekatu dituzenak eta horretik oso pozik. Bueno, ondo baderitzen zue, Andonik agian gero bekadun izatetik beste programateko gidari den arte, igual deitzen gaitu narte. Bale. Horrela utziko dugu, gaurkoa, gogoratuz, Euskal, gure hemen berriako Euskaldun guztioi, Euskal prentsa jarraitzen duen denei, nola urtarrilaren 13an, datorren astelenean hasiko da berriaren webgunean. Napardez filma ematen, 15 egunetan jarraian egunero atal bat, eta urtarriaren 27 aurrera osorik ikusi ahalko da, Napardez, Town of the Dead trilogiaren 3. zatia. Mila esker berriazale, mila esker gonbidatuei, eta hurrengo trilogia bat.